Bueno, nere ustez, kongresoak dira gure bidean ditugun mugarriak. Eta direa momentuak pausatzeko pixko bat, partekatzeko gizartarekin egin duguna, eta hortikan bertze bideak idektzeko eta ditugunak sendotzeko. Hori da niretako kongresu bat Eusko Ikaskuntzan. Bai, nire Eusko Ikaskuntzaren kongresuak irudikatzen ditut itsas argi bezala, ezta? Eta bizkat zentzu horretan. Zabaldu egiten ditugu, argi luzea gainera zabaltzen ditugu, euskal jendarteari begira eta euskal herriari begira, baina era berean erakarri egiten ditugu, ezta? Ba, itsas argiaren jolas hori. Eta irudikatzen ditut itsas argien kate gisa edo. Eta bakoitza, kate begi bakoitzak aurrekoaren lekukoa hartzen du. Eta pixka bat irudikatzen dute ere Eusko Ikaskuntzaren kongresuek Euskal Herriaren, herriaren garapen bera ere, ez da, mugimendua, beti aurrera, aurrera, aurrera. Eta gure kongresueko hori bilatzen dute. Herria aurrera bidean jartzea, ba, pixka pista ematen, edo bueno, proposamenak ematen, askoren artean osatutakoak, eta ideia berriak jasotzeko. Zeren, herri gisa behar ditugu, ez da? Behar ditugu konexioan jarri ideia berriak, aurrean ditugun erronka berri global horiei erantzuteko, herri gisa, hori kostatzen zaigun, ez da, askotan, pixka elkarrekin bide hori egiteko. Ba, eta diozunan aritik eta erabilita, ez, katebegien metafora hori, azken finean, balio dute herriarentzako estrategikoak diren gai batzuk lantzeko, ez da? Ze askotan eguneroko eztabaidetan, plaza publikoan, kosta egiten zaigu sakontasunez aztertzea zein den gure testuingurua, zeintzu diren epe luzeko estrategiak, eta Eusko Ikaskuntza bezalako erakunde batek bere funtzio nagusitzat hori daukanak, estrategia horiek planteatzea, gai estrategikoak emailaren gainean jartzea, horrelako kongresu bat baliatu behar du hori egiteko, ezta. Eta gainera, 19. kongresuaren testuinguru honetan aukeratuta dauzkagunak hiru ildo estrategiko dira. Alde batetik hiru arlatz, alde batetik jendartea, bestetik lurraldea eta hirugarrenik sozioekonomia ongizaten gaia izango litzatekeena. Azken honi helduta, esate baterako, bueno, hor, ikusten da behar bat badagoela, ez da? Etorkizunera begira jartzen geanean, ekonomiatik datorkigun, nola esango nuke, zehazkabetasun horrek, indeterminazio horrek, sortzen digun ezkortasun horri aurre egiteko, ez da? Eta nola behitere, garapen ekonomikoaren gainean, enpleguaren gainean, belaunaldia erteko arlatz horietan, ba, nolabait ere, zeintzu diren ideiakakoak identifikatu eta horren aurrean ba, estrategiak eta politika planteatzeko. Bai, askotan, ematen du, dan ikusten dugula, ezta? Eta herri gisa jakitun garela, ba, zenbat erronka ditugun, zezeri egin behar digun aurre, baina konturatzeke ufala moduan, ez da, buan, gainete etortzen dadana, eta jendarte gisa, herri gisa, ez gara horren konsientzia ez dakagu piztuta herri gisa, eta horri erantzun bat bilatu behar diogula. Eta jendartearen ardatzan, bigarren ardatza, aipatu duzuna, Joseba, ba, hortan jendarteaz hitz egingo dugu eta honetaz hitz egingo dugu. Ze mekanismo piztu behar ditun euskal jendarteak, kohesio bidean jartzeko, elkarrekin erronka global hauei erantzuteko. Eta gure 19. kongresu honetan, eramango ditugun proiektuen emaitza, proposamena, galdera berriak, bilatuko dutena da hori, ez da? Bueno, ba, euskal jendarteari proposatzea, euskal jendarte eta lurralde eredu bat. Eta pixka zentzu horretan, etorkizunari begira, erantzunkidetasunetatik eta zaintza kolektibo hortatik, bueno, guazen, denon artean eredu bat eraikitzera, ba, behar ditugun erantzun horiek emateko, herri gisa. Eta jendarte ardatza hortan, elementu klabe batzu botako ditugu. Hitz egingo dugu nortasunaz, anistasunaz, bizikidetzaz, kulturarteko tasunaz, jendarte konplexutasunaz, hitz egingo dugu hezkuntzaz, hezkuntzan jokatzen da etorkizuna, ez da, askotan esaten dugu, hezkuntzaren plazan jokatzen da etorkizuna. Ba, zer nolako hezkuntza eredu partekatua behar dugu Euskal Herri mailan,
ze, lurralde desberdinetan, hor partekatzen ditugu hainbat lerro elkarrekin eraiki beharrekoak, eta bueno, Euskal Herri mailako espazio bat elkarrekin eraikitzeko era nola lortzen dugun, ezta? Pizka kontzientzia kritiko hori pizteko eta jendarte moduan erronka global hoiei erantzun ahal izateko. Bai. Eta zuka erraten duzun bezala lurraldea, ez? Eta lurraldea ulertu behar dugu, ez? Ulertu behar dugu zer den lurraldea, zer den lurralde kohesioa, eta horrek ere izanen du atal importante bat kongresuan, zen da bertze ardatza. Eta gizarteak ulertu behar du ere lurraldean baditugula gure ezberdintasunak eta gure berdintasunak. Eta ulertu behar dugu ongi zenolako dinamikak dauden. Hor, zentratuko dugu kongresua lurralde kohesioan, ez? Eta hor, pixkot Europako ibilbideetikan jarraituta, bilatzen duguna da lurralde biziak edukitzea, eta lurralde aldunduak edukitzea Euskal Herrian, ez? Eta hortik ainoan behar dugu, eta hortarako, jai gara lantzen, hainbat gauza, bino kongresuan hiru lan ildo ukitu nahi ditugu. Alde batetikan, ze gertatzen da lurralde oreka hori bilatzeko, ez? Ze gertatzen da gure herri txikietan, ze gertatzen da hirietan, eta nola egiten ditugun sare horiek edo bide horiek, eta hor nahi dugu sakondu eta azaldu zer den egiten nahi garena herri txikien akademiakin, ez? Eta hor bada unitz egiteko, herri txikiek badute izugarrizko papera gure lurraldean, mantentzen dute gure inguru girua eta gure nortasunaren zati bat da, eta hortikan badugu zerbait errateko eta zerbait partekatzeko eta zerbait lantzeko gizartearekin. Bertze ardatz importantea da, Euskal Herria badakigu nundagon, eta Euskal Herria azkenean muga espazio bezala nola bizi garen elkarrekin. Zer da alde batean eta bertzean duguna, eta elkar ongi ezautu eta ulertu da guk hor nolabait landu nahi duguna eta sakondu nahi duguna. Eta hirugarren ardatz ere, importantea ere, da lurralde buru jabetza gatazken kudeaketa Europan nola egiten nahi den, ze ikasketak ditugun eta ze tresnak ditugun ja gaur egun mahai gainean. Erronka handiak, nik uste dut gai importanteak eta beharrezkoak gaur egun pausatzeko, solasteko eta Euskal Herriaren etorkizunean pentsatzeko. Bueno, nik elkarloturak aipatu horretik aipatuko nuke kongresu honetan eta gai hauetan itunek duten garrantzia. Azken finean, kongresua ere horretarako planteatu dugu, kasu batzuetan itunak mahai gainean jartzeko, ezberdinen artekoak, herriko eragile askorekin landutakoak, eta beste batzuetan berriz, identifikatuta dauzkagun zenbait ardatz, zenbait klaberekiko, itun horiek eraikitzen hasteko prozesuaren hasiera bezala, ezta? Eta horregatik nik ezer baino lehen emango nioke balioa itunaren kontzeptu horri, eta gero bai egia da asko daudela, eta ardatzen arteko interakzioak ugariak eta nabarmena direla, baina ezer baino lehen ituna azpimarratu nahiko nuke. Bai, azkenean denen artean osotasun bat osatzen dut, ezta? Lehen aipatu duguna, herri gisa, bueno, konstienteki erantzuna behar dituzten gai asko ditugu. Eta ituna esaten dugunean, horrekin implizituki esaten ari garela, da kohesio eraikitze hori, adostasun bide horiek josteko, eraikitzeko, zoruak sortu egin behar direla, eraiki egin behar direla. Gaiak denok ulertzen ditugu, estrategikoa direla, herri gisa erantzuna behar dutenak, baina oso modu desberdinetara interpretatu daitezke, ulertu, hurbildu, aztertu, eta konplexutasun horrek eskatzen diguna da adostasun bidea josten jutea eta itun berrietarako bideak josten hastea. Eta kongresu honetan zenbait proiektuetatik eta egitasmoetatik eramango ditugunak izango dira,
proposamen zehatzak, egingarriak, kohesio bidean jarriko dizkigutenak Euskal Herria, eta beste batzuk izango dira, proposamenak, bideak, itun berritarako bideak, eta hoiei heltzeko zen olako baldintzak beharko genituzke josi denon artean. Zen, hemen klabea da ikuskera desberdin, gazteak, helduak, lurralde desberdinak, elkar ezagutza hortatik, desberdintasun hortatik, nola bide partekatu komun batera ikitzen dugun, erantzun bat emateko Euskal Herri mailan. Bai, eta gertatzen dena da, gure kasuan eta kongresuan behin eta berriro ikusiko duguna da, lurralde kohesioaz hitz egiten dugunean, azkenean ez da gai vertikal bat, da arron gai transversala, zeren lurralde kohesio bat on bat lortzeko kalitatezkoa eta erranduguna, herri aldunduak eta herri biziak lortzeko, hainbertze gai dire ukitu behar ditugunak, ez? Zuk eiztina aipatu duzu, hezkuntzak, ez? Hezkuntza badu izugarrizko garrantzia, bine sozioekonomia ere, bai? Zenolako ekonomia egin nahi dugu, zenolako ekonomia garatu nahi dugu, horrek zenolako eragina du gure inguru giroan, zenolako eragina izan behar du aldaketa klimatikoa gure lurraldetan, gure gizartean, horrek baditu hainbertze lotura gauz guziekin. Eta orduan, jakin behar dugu, pentsatu behar dugula modu anitz batean, ezin gara beti gelditu gai batean, hezkuntza bakarrikan geldituko da huts, ez baldin baitu hainbertze gai kontutan hartzen. Eta egoten algara, solasten mugikortasunaz, erranduguna aldaketa klimatikoa, etxe bizitza, herritikiak, gai guztiak lotzen dira. Zeren bizian, karriketara atetzen garelekan, dena nasten da. Eta hori da, kartzen dugu bizia arrunta kongresura. Eta ulertu nahian ez zatika, baizik eta bere osotasunean. Gero, kongresua lantzerakoan erran behar da ere, kongresua ez da dela bakarrikan urrian gertatuko. Honetako kongresua da prozesu bat, ez, eta da arront prozesu berezia, bino bertzaletikan ere arront emankorra nik uste dut. Gure kasuan eta nik uste dut denok ari garela metodologia bera erabiltzen, ari gara ja lantaldean, diagnostikoak lantzen, ikusten nuain arte egin dena, zertan ari garen, arlo ezberdinetan, ez? Eta ja, planteatu ditugu ja mintegi batzuk, ez? Eta hor gaude identikan, ba, jendia, unibertsitateko jendia, enpresetako jendia, gaztiak, ja, hor, hasi gara, nolabait dinamika bat sortzen eta mugimendu bat sortzen, eta giro bat sortzen kongresua baino lehenago, ez? Eta netako hori arront importantea zen azkenean girotzen du prozesua, girotzen du kongresua eta nolabait elikatzen du da aigara nolabait sukaldatzen zerbait ere eta aigara pos batzutan gatza pixkot sartzen, bertzetan berdura pixkot gehiago eta aigara, eta izanen dugu hor eltzari eder eta on bat kongresuan denokin partekatzeko. Bai, ni behor hor jarriko nuke azpimarraz da, prozesu hitza eta sukaldatze prozesu sakon bat gainera, ez da. Bai, lehen aipatu duguna hasieran, mugarriaren kontzeptua, kongresuen ideia hori, ez da, mugarriak, itsasargiak, ibilbide batetik datorren ahots bat da, baina ez edozein ahots, askoren artean osatutako ahots bat. Eta hori da nik uste dut Euskal Ikaskuntzak eskaintzen daben baliorik handiena. Luzatzen dituen horiek askoren artean eraikitako ibilbideak dira. Eta gainera lurraldetasunaren ikuspegi hortatik Euskal Herriari begira kokatzen duen erakundea da. Eta, bueno, ohartaraztea begira da horrekin egin behar dugula lan. Hori azpimarratuko nuke, prozesu hitza, mugarria, lehen ere aipatu duzunaz da, zabaldu egiten dugu, baina jasotzeko bide berriak ere ikitzeko. Bai, eta bidea azpimarratzen dugun bezala,
mugarri horri ere eman bertzaio halako balio bat, ze kongresua berak aukera emango digu, ba urteetan zehar, azkeneko gutxienez, lau bost urteetan, garatzen goazen proiektuak jendeari erakusteko. Esateko herri honetako eragilei, hau da egin dugun lana, lan hau eginda herriarengan pentsatuz, zuengan pentsatuz, zen honekin, hau da, aniztasunean pentsatuta eta ekarpenak egiteko animoarekin. Eta horregatik, bueno, ederrak izango dira egun horiek ere, azken finean, ibilbide bat erakusteko momentua izango delako, ez da? Eta zentzu berean baita ere, egun horietatik sortuko dira ideia berriak, kontzeptu berriak, ikuspuntu ezberdinen horietatik, joango gara eratzen, badatozen urteetan Eusko Ikaskuntzan landuko ditugun gai horiek. Bai, eta izanen dugu ere horra aukera kongresuan, eta hortan ari gara ere, bizkot bertze lekutikan ere, bertzea dituak ekartzeko, eta beraiekin ere partekatzeko. Zeren batzutan, gelditzen gara gure herrietan eta inguruan, eta erran duguna, ideki behar ditugu begiak, ikusi behar dugu ere munduan, eta gure inguruan zer den gertatzen dena, eta gonbidatuak ere edukiko ditugu, eta nik uste hori ere importantea dela. Beraiek ikasteko, baina guk ere ikasteko, eta zeren beti, hau da ikasketa bat denbora guztian. Eta hurbilduko den jende guztiarekin. Hombre, dudik gabe. Azkenean kongresuak irekia dira, ez dira bat ere vertikalak, parte hartzaileaz eta solasteko espazioa dira, orduan, bueno, jasotzeko momentua garrantzitsua ere, osake, bueno. Bueno, honetako kongresuen helburua da, hori, elkartzia, aurkeztia egin dena, eta batez ere, elkar hobekio ezagutu, edo elkar ezagutu, elkar ulertu, zeren ulertu behar dugu nun dauden ezberdintasunak eta zergatik dauden ezberdintasunak horiek, eta elkarrekin pentsatzeko, eta gero, pentsatuta gero, egiteko, zeren egin behar dugu, eta elkarrekin egiteko. Netako hori da kongresuan egin nahi duguna eta netako kongresuaren helburua. Nire ustez helburu argi bat dago. Nire ustez helburuak izan behar du epe luzeko begirada hori jartzea eguneroko gaietan. Lortu behar dugu xestra eta eguneroko epe motzeko diren erantzun horiei nolabide beste arnaz bat ematen eta beste ikuspegi bat ematen da. Nik uste kongresuaren helburu nagusia horrek izan behar dula, epe luzeko estrategiak. Bai, hori da, eta behira, nik gauza gutxi dakat egitzeko esan duzunari egitea esan, baina bai, biak lotuko ditut. Importantea da argi luzeekin ibiltzea, herri gisa, bestela ufalak lehen aipatu duguna, gainetik harrapatzen gaitu, eta argi luzeekin ibili behar gara, eta elkarrekin egiten ikasi behar dugu. Eta elkar ezagutzetik, eta kongresuak, besteak beste lagunduko digo elkar ezagutzarako espazio bat eraikitzen Euskal Herri mailan, eta gero jakin, elkar ezagutzatik elkarrekin egite hori. Egiten hasi behar dugu, hausnartu pentsatu, baina egin. Zeren ufalak askar-askar datoz, eta gu, bueno, gure estrategiak ere eki behar ditugu herri gisa. Eta horren kontzientzia eta begirada kritikoa eskaintzea. Guk hori egingo dugu, eskaini, adituen bitartez kanpotik etorriko direnak gurea irakurtzera eta euren esperientzia partekatzera, eta gure prozesuetan eraiki dugun hori eskaintzera, eta, bueno, ea eskaintzen dugun marko horrek laguntzen duen elkarrekin egiteko espazio aktibo hori.